Ongi etorriak aurrak. Gozatzeko prest? Nola? Gozatzeko prest? Hola, bai, energia. Beken jende zabildu da baina, hemen kopuru mardula. Estena toki gainetik posta, ezin dugu disimula. Aingeru batzuk kantarietan, besteak joaz txirula. Hainbeste jende gu ikustera, ez da etorri sekula. Nabaritzen da aurtengo hontan, obrak egin ditugula. Gaur, Itziar lekuz konfunditu da. Beken egon behartzun, han emakume bakarra dau, beste urte baten igual. Behintzat, gaurko, lizioko, bertxoriko dena behar botado, eskarrik aspetziak. Eta eguneko txarren, hemenik aurrea dena hobe. Bueno, sorpresa honekin eta lehen esandakoari helduta, orkestra hasiko da, gure emanaldiarekin. Orkestrak, koroko orkestra honek, 3 pieza eskainiko dizkigu. Carmen operako interludioa, hasteko, gero azken moikanoa, eta 3. Oi lur. Beraz, beraiekin gozatu, errarte.